lasai, orain? Bueno, gaur Eusko Alkartasunak prozesu judizialaren kalbarioa jasan duen 6 urte baino gehiagoren ondoren, esan dezakegu alderdiak eta zuzendaritza honek zehazki, barne demokrazia eta legezkotasuna bete dituela une oro. Zuzendaritzak esaten jarraitzen dugu eta orain epaileek behin betiko berretzi dute. Gaur argi eta garbi esan dezakegu Eusko Alkartasunak azkenean ez duela auzirik epaitegietan zintzilik. Eta hauek arrazoia eman digutela. Guk eta alderdi honetako zuzendaritzek bagenekien hori. Eta hala ere, alderdia eta gure kudeak eta ona defendatu egin dugu, beharrezkoa zen instantzia eta maila guztietan. Baina kontuz, guzti honek ondorio latzak izan ditu maila politiko eta pertsonalean. Inpernu guzti hau gure afiliazioaren zati batek bere barne porrot demokratikoak inoiz ez dituztelako onartu nahi izan. Eta mediatikoki eta judizialki Eusko Alkartasunaren barne organoetan galdu dutena, irabazi nahi izan dutelako. Ez besterik. 2019ko urrian, Ramirezek eta bere sektoreko beste 3 pertsonek lehen demanda jarri ziguten alderdiari. Gasteizko epaitegietan, besteak beste, datu baserako sarbide unibertsala eta primarioen prozesua etetea eskatzeko. Epaia kontrakoa izan zitzaien eta helegitea jarri zuten. Baiezpen partziala lortu zuten eta horren arabera alderdiak primarioen prozesua errepikatu behar zuen araudia aldatuta. Azken zati hori izan da hain zuzen ere judizialki bizirik geratu dena eta aste honetara arte bide desberdinetatik igaro dena. Kausa hori probintzia auzitegiko 3 magistratuk ebatzi dute eta hau batez, idatzitako autoaren bidez, errekurtso arruntik ezin da aurkeztu, ebatzi dute diot Eusko Alkartasunak ez duela primariorik egin behar. Hau da, legea eta gure araudia zorrotz bete ditugula. Beraz, alderdi honek ez du inoiz oinarrizko eskubiderik urratu, inongo afilaturi. Eta gaur argi eta garbi esan badezakegu ere, gure araudiekin eta indarrean dagoen legearekin bat egin dugula, ezin dugu ahaztu, kalbario honetan guztian, hasieran esan dudan bezala, une askotan defendatu behar izan dugula alderdia. Maiorgaren sektorea saiatu zen alderdiaren datu baserako sarbide unibertsala izaten, judizializatu zuten eta galdu egin zuten. Maiorgaren sektoreak Eusko Alkartasunako 4 langilearen aurkako salaketa jarri zuen bide penalatik. Identitate usurpazioa eta dokumentu faltsutzea leporatuta. Epaileek ez zuten ez da aintzat hartu ere. Maiorga Ramirezen sektorea 2022ko otsailaren kongresua lehertzen saiatu zen. Kongresu horretara idazkari nagusia aurkeztu ahal izan zen, baina ez zen aurkeztu, ez da kongresurik agertu. Eztanda egin aurretik ere lehertu nahi izan zuten kautelazko neurriak eskatuz. Ez zuen lortu eta judizializatu egin zuen auzia. Kongresu hori bozkatzen irabazi genuen sektore ofizialek eta beranduago bertan hartutako genituen erabakiak epai irmo baten bidez blindatuak geratu ziren. Sartu gintuzten erokerri horrek ezoiko kongresu bat egitea behartu gintuen 2022ko azaroan. Zuzendaritza honek berriz ere demokratikoki eta auzitegietan irabazi zuen kongresua ezoikoa ere lehertu nahi izan zutelako. Hor dira demokrazia eta parte hartze politikoako eskubidea eskatzen duten berberak. Baina galtzen badute auzitegietan errekurritzen dutenak. Eta badago gehiago, askoz gehiago, baina kontziente naiz ez dela erraza jarraitzen ez da ulertzen. Ez naiz luzatuko honetan. Azken finean, alderdi honek beti defendatu izan du primarioak egiteko
bete beharra betetzea ezinezkoa zela. 2022ko bi kongresuetan onartutako estatutuek primarioak ez dituztelako jasotzen. Afiliazioak hala erabaki zuen bi kongresuetan botoa emanez. Beraz, alderdiaren indarreko estatutuak onartuta, 2022ko otsaileko eta azaroko ohiko eta ezohiko kongresuetan, horiek ere berme demokratiko guztiekin egin ziren, epai irmo manatan jasota dagoen bezala, non ez dagoen primariorik, nazio zuzendaritzak zorrotz bete du legezkotasuna. Oso argi genuen erantzukizunagatik, ez genuela ez demokraziaren, ez da legearen kontra egingo. Auzitegien historia labur-labur bat egin dut, baina pairatutako jazarpena ere basatia izan da, edo are basatiagoa. Hedabide batzuen eta sare sozialen bidez. Gaur bai esan dezaket, gaur bai esango dut, pertsonalki, jasartua eta oso gaizki tratatua sentitu naizela. Egiaztatu ez diren informazioak jasan behar izan ditugu, kasu askotan. Zuzenean kontrastatu nahi izan ez direlako, eta hori oso larria da. Adibidez, honelako izenburuak jasan izan behar ditugu. Bilduk Eba Blanco eta Otxandiano saritu ditu Arabako zerrendan EAko primarioetako eskandalua gorabera. Justiziak Eba Blancori eman dio hanka. Epaile batek EAko zuzendaritzaren trikimailua ontzat eman du, eta primarioak errepikatzetik salbuetzi du. Eba Blancok alderdien ondarea oparatuko dio sorturi. Sare sozialetan botatako irain pertsonalek, bai izen eta abizekin, bai troll kontu batzuekin, ez dute agerraldi honen denbora askorik merezi. Baina izan dira, eta asko, errepresoreak izatea leporatu digute, pertsonen oinarrizko eskubideak urratzaileak eta zuzenean ustelak izatea leporatu digute. Ez dira esamoldeak, hitz testualak dira, gehienak ikusgai daude orain. Lanean jasarri naute, burofax bidali dizkidate bertara. Sare sozialetan niri zuzendutako mezu bakoitza, lan egiten dudan erakundearen sare ofizialak etiketatuz argitaratu da. Matxista deitu didate, daukadan kargua ez nuela merezi. Legebiltzarreko egoitzaren aurrean eskratze bat egin didate. Jarraitu nezake eta ez bukatu. Pertsonei min egitera joan dira, niri eta hainbat alderdikidei. Alderdiari eta EH Bilduri, ere min egin zaiolako naita, min itzela. Ez digute utzi gure bokazioan eta konpromisoan murgiltzen. Herritarrei politika eta proposamenak egitera alegia. Eta orain zer? Zer gertatzen da irain publiko guzti horrekin? Nork ordaintzen du eragindako kalte pertsonal eta politikoa? Nola ezabatzen dira odeitik titular faltsu hoiek guztiak? Orain zer? Bada, bene-benetan uste dut hori nolabait irauli beharko litzatekela. Hala eta guztiz ere, beti egin dugun bezala, erasoaldia hasi zen momentu beretik, eskua luzatzen jarraitzen dugu Ramirezen sektoerari. Zeren eta benetan nahi badute onena beren alderdiarentzat, zalantzarik gabe onena da proiekturako elkarrekin lan egitea. Ñabardurak, desberdintasunak, kritika eta noski norbanakoen eskubideak defentsa onargarria dira. Onartezina ez dena, interes pertsonalengatik alderdiari erasotzea eta kalte egitea. Interes horiek ez baitute zerikusirik ez guztion onarekin. Ez politikak izan beharko lukeenarekin, guk ulertzen dugun moduan behintzat. Interes pertsonalak diot, ekonomikoak barne. Izan ere azken auzi horretan, Mayorga Ramirezek konpentsazio ekonomiko bat eskatu zuelako, eta aretoak ez dio onartu, noski. Azki frogatua geratu da, dena bere porrotei prezioa jartzera mugatzen zela. Eskerrak emanez eta iragarki bat eginez amaituko dut.
Eskerrak eman nahi dizkiot Eusko Alkartasunako afiliazioari bere irmotasunagatik, alderdiarekiko maitasunagatik eta batez ere eskerrak eman nahi dizkiet gertatutakoa, beldurrak, zalantzak eta nekea gorabehera alderdi hau eta ordezkatzen duen proiektuan sinisten eta maitatzen jarraitzeagatik. Bereziki eskerrak eman nahi diot Ricardo Gurutarani, bere egunoko lan onagatik, hori oso frogatua geratu da epaitegietan, eta batez ere laguntza pertsonalagatik. Bere laguntza gabe ez ginateke gaur hemen egongo. Eta azkenik iragarkia. Aurten ohiko kongresua egingo dugu, eta bertan onartuko ditugu ponentzia, politika, estatutarea, zuzendaritza berria. Hau da, kongresu honetan onartuko duguna, gauzatzeaz arduratuko den taldea. Kongresutik aurrera ez dut idazkari nagusi gisa jarraituko. Zikloa ixteko modu ona dela uste dut. Nire erantzunkizuna honaino heltzen da. Nire gertukoi zor diot, baita nire buruari ere. Lasai hartu dut erabaki hau, eta ziur nago, egin ditudan akats, proiektu erakargarria duen alderdia utziko dugula. Inolako kargarik gabekoa, alderdi guztien aldetik, onbideratua eta etorkizuna duena. Nik zuzentzen dudan zuzendaritzaren azken erantzukizuna, oinordetza lasaia erraztea da. Eusko Alkartasunaren balore politiko eta humanuen garapena bermatuko duena. Izan ere, alkartasuna elkartasuna da. Eta balioko horiekiko guztiekiko leialtasuna ere izan behar dugu. Eta horretan ari gara.